Egon ginen Baldizuzan ikusi genuen atxeten aurkako mugimendue, bertan euki genuen obrak ikusteko aukerie eta festival baten parte hartzeko aukerie, bertan hitzaldi bat eman genularik. Gero Milanean mugitu ginen da Milanen ikusi genuen okupazio edo zentro sozial moduko bat, eta gero hango Lota Perlakaza edo etxe bizitzan aldeko mugimendue. Azkenien utzik dauden gune publikuek okupatzen zituztela, etxe bizitzaik ez dauken jendiei irten bide bat emateko. Ondoren Bologna mugitu ginen. Bolognan ezautu genituen Noirrestiamos da USB baseko sindikatue. Hauek itezeben lanare oso txukunezan, behar ikusten zen adibidez sindikatu honetan lanigabe geratzen zinenien, hori ez zala bakarrik entzaukenun arazoe, baizik eta zauzkenula arazo pila bat adibidez etxe bizitzana, eta hauek okupazioak aurrea ematen zituen, eta gero langile mugimendue antolatze zeben kalien. Aparte zentro sozial pila bat ikusi genituen bertan. Orduan, gero mugitu ginen Pisan ikasle mugimendu ezautu genuen eta autonomia kontropotereko jendia, eta baitare emakume borrokalarien okupazio bat. Oso interesantia dela, ze emakumieke daude antolauta Italio Zuntzier una di menos plataforman bitartez, baina horren barruen kolektibo diferentiek daude, eta kolektibo diferentikin egoteko aukeri euki genuen. Gero Roma ezautu genuen bukaeran, eta Roma ja beste dimentsio batzuk die, hiri oso handia da, 200 pertsonako okupazioek daude, baina hortaz aparte, adibidez dauzkebe kirola egiteko guniek, auzuetan gaztiek eta droga saltzea edo droga ingurura hurbiltzeielako, eta hauek militantzien bitartez eta kiroletiken bat izpat, itebelako hurbilarazi zentro sozialeta eta eremu horieta azkenien behaien bizi baitare bestera batea planteatzeko. Eta egia esan oso interesantia izan zen gure bidai guztia.